Kaixo guztioi. Maiatzeko egun ezberdinetan Plentziko lehen jardunaldi ekologista antolatu dituzte. Gaur, Plentziko zuzeneko platoan, bi gonbidatu ditugu guzti honetaz hitz egiteko. Kaixo, Aitor Garagarza, kaixo, Gitarria, kaixo, Jesus Serrano. Epa, zena, seguruz. Bueno, pizkat, sarrera gisa nahi nuen, herri ekimen hau nola sortu zen, nola eraman duzuen aurrera, pizkat, sarrera gisa azaldu. Izan zen, no? Hasiera baten igual ez daukagu kronologia bat eginda, baina izan zen hasi ginen bere garaian, goratzen dut egon ginela mahai inguru batean biok, zuhaitzei buruz, basoa astuak. Eta hor ja hasi ginen pajeo batekin dago dokumental bat, hemengo basoei buruz hitz egiten duena. Eta hor hasi ginen ja pajeo batekin, baina ezer esan gelitu zen. Eta erabaki genuen egun batean joatea udaletxera eta galdetzea Plentzian zenbat lur publikoa zeuden. Eta eskatu genuen, hasi ginen ikertzen zenbat lur publikoa zeuden, topatu genituen lur batzuk bai Lemoizko eremuan, Plentziko eremuan, Gorlizko eremuan, 4 lur, ez da? Bai, hasieran uste dut, 3 lau zirez da. Gero konturatu gera asko esparru ezberdinetan eta oso txikia gehienak, baina Plentzia badauzkala igual eukiko ditu 20 bat zati ezberdinak, baina batzuk oso handiak direz. Eta abandonauta ere bai, hori zen asunto. Zen dela astuta edo ia abandonauta, eta pentsatu. Bai, topatu genituen, imaginatu, Lemoizen 30 hektaria, ia Arnintzan doan, eta hori dago Lemoizko herri eremuan, osea, nahiz eta Plentzikoak izan, Lemoizko herri eremuan dauz. Gorlizen, 1000... No, 1000... Goian 6.000 daude depositoan. Depositoan, 6 bat mila, bai. 6.000 metro karratu hori depositoan, nola ditzen zaio? Ez da egitu izena, baina jende asko ezagutuko dugu depositoa Andrakaren bidean dagoela, garai baten erabiltzen zela Plentzia hornitzeko, eta hori Plentzia, nahiz eta Gorlizko udaletxean egon, Plentzia geroz izun bere garaian, deposito egiteko, eta Plentziko lurra direz. Plentziko Lemoizeko muga egiten duen eremu horretan lur publikoak ditugu. Bai, dago justo niz gainean, Sagastiko etxe gainean. Bale. Eta gero izuzkizan topatu genituen 12 hektaria. Ez da, 12 hektaria gutxo gara bera. Sati baten 13, gero beste 2 sati dago hektaria batekoak, desente, izuzkitza, eta ematen dela, hori da politena itxasadarrera ematen du. Dago 200 piko metro, litoral edo dena delakoa, eta publikoa direz, udaletxekoak, edo ez da berdina antza, udaletxekoak ala publikoa, baina izan alda Plentziarrenak direzela. Beraz, horrela hasi zineten eta... Hasi ginen, karo, eta hasi ginenean hori ikusten, esan genuen, eta hau zertara bideratu dezakegu. Dugu hasiera batean pentsatzen genuen igual nekazaritzara bideratzea, edo genukan, guazen beste herri lur hauen beste kudak eta proposamen bat egitea udaletxari. Baina, karo, topatu ginen handikap batekin, esan lur ere moien malda. Bai Lemoizkoak, bai izuzkizakoak, kira hektaria gehien dituzten lur ere moak, daukate kriston malda. Eta orduan nekazaritzara ezin dira bideratu eta batu ginen Mikel Korbenzanarekin, keda nekazaria eta horretan aditua, eta hasi izan beste proposamen batzuk egiten. Nekazaria da, baina junteroa da ere, Gernikako juntetan dago ere bai. Dedikatzen da praktiko, baina baita ere politikaren ikuspuntutik baitara. Gaia ezagutzen du ez bakarrik nekazari bezala, baizik baita ere legala edo pixka bat ikuspuntu horretatik. Eta berak desente orientatu gindun, esaten da. Eta horrela sortu zineten, eta zuen herri ekimen honen helburuak zeintzuk dira? Gutxi gora bera, baduzu helburu batzuk, epe luzera, edo... Esan nahi dute, lur zoroi kudeatzea, ez dakit... Berez, eske gu egin duguna da proposamen bat egin udaletxari, 3 proposamen dira. Beraz, udaletxarekin elkarlanean zaudete? Hori da, udaletxaren elkarlanean, baina guri gustatuko litze gukena da, ez dakit, jende gehiago parte hartzea honetan, aurrera eraman nahi diren proposamen horietan, jende gehiago parte hartzea gurekin, eta zenbat eta jende gehiago, jurazki gure proposamen horiek izango dira errezago bideratzeko eta... Momentuz talde zabala zarete, esan nahi dute, baduzue igual asamblea irekiak egin dituzue, edo momentu zabaldu zuen herriari
parte hartzeko dei hori ez, momentuz ez. Horretarako direz jardunaldiak zabaltzeko eta ia interesa, bueno, aurreko galderari nik esango nuke, gu ikusi gendun beharra zen abandonotik ataratzea. Horrek lurrak abandonauta daude gaur egun. Praktikamente astutak. Ez dira ditzen, ez dute... Eta herriko jende gehiena ez du jakingo hor daudela, bez? Eta ez dago inolako kudeaketarik. Eta hori, bueno, ekologikamente ez da guztiz txarra, zeren lurrak abandonauta ere bai. Bere zikloa jarraitzen du edo dena bai, baina gehienak aurretik interbenituta daude, eukalipto landaketa daudelako eta hori, eta berez komeniko zen, ekologi anitz nahi baldin badugu, kudeatu. Lan bat egin, bueltatzeko, gure filosofia apurua gure izango zen, lan soziala izango zen, bueltatzea natural erara, ez da oso horreza izango, artifizialki egin, baina behintzat abandono egoeratik ataratzea. Gero sartuko gara jardunalietan, orain arte ze ekimen egin dituzue edo, bueno, ze izan da zuen lan jarduera edo? Hasieran lurrak topatu, gero begiratu lur horiek zertara bideratu zitezken, eta proposamen zehatz bat egin udaletzari. Eta proposamen zehatz, hiru ziren proposamenak, alde batetik, Lemoizen dauden lurrak, dira batez ere eukaliptalak daude, berreskuratzea baso kantabrikoa. Hemengo baso berreskuratzea, kentea eukaliptalak eta horretarako fundazio batekin jarri ginen harremanetan lurgaia, bai lur publiko, bai pribatuentzako, horrelako lanak egiten dituzte, behin lurrak lagata, udaletzak lagatzen baizkio lurrak, doainik, eurak eramaten dute prozesu osoa, 10 urtetan edo, ez dakit, bai. Ondarruko udaletxeekin 20 urteko kontratu sinatu dute, bi parte konpromiso batera izten dire, badagoela revisio bat eta hori, eta azken finean udaletxeak ez du jartzen lurraren... Baduzu eredu bat, ez? Bai, lurgaia horretara da, horretara bideratzen. Dedikatzen da ONG bezala, eta bilatzen ditu alde batetik bolondresak eurek, danetaz arduratzen dire, landaketak egiteko edo garbiketak, eta beste aldetik eskuratzen dabe landareak, zuhaitzak eta eurek daukien mintegiak, edo bestela finanziazio bitartez lortzen dituzte dana egiten dute. Eredu baino gehiago adibide ezberdinak daudela, ez? Hor, ez dakit inguruneko udaletxeetan. Bai, hemen bertan uste dut Urdulizen ari dira. Urdulizen, baina izango zen pribatuan. Osea, lur eremu pribatu batean. Lur eremu pribatu batean. Egiten dute baita, nahi baduzu, zu daukazu mendi bat, eta ez dakizu edo ez duzu nahi abandonauta eukitzea, beraiek ere ardura hartzen dute bihurtzeko, hori, baso kantabrikoa, hemen dagokiona ez, zegoena aspaldian. Aspaldian zegoena, eta gero horretaz gain, hasi ginen hori basoekin jarraituz, isuskitzakoa ikusi genuen, eta isuskitzakoak ikusten genuen eskintzen zituela kriston aukerak, azkenan garai batean, eta dokumentazioa, eta hor jarri ginen harremanetan Gorka eta... Gorka Maior bibliotekarioa, eta Jose Mari Ormaza artxiberoak lan ederra egin dute bilatzen. Erdierotik datoz, baina hori 1700 ordenantzak, plentzien gehien bat isuskizako lurrak publikoa ziren osorik. Eta garai hartan, zeunden alkate, udaletxean pean zegoen begiratzea, ia ondo kudeatzen ziren, gehien bat aretxetarako erabiltzen ziren. Bai, hor gainean egotea... Eta urtero joaten ziren, egiten zen rebizio bat, eta ordenantzak lortu dugu zela gainera, hori 1750 pikotik aurrera, Beraz, ikerketa lan bat egon da, bai. Bai, ez da geurea, ez da artxiberoarena Jose Mari Ormazaren adiez, eta Gorka Maiore, eta guri ere ilusioa egiten zaigu horlako gauza teorikoa direzela, aplikazio praktiko bat daukiela, azken finean. Gara da berreskuratzea, garai batean, bertan zegoen basoak, ez egoen batez ere bideratuta, ontzioletarako. Hori da. Orduan da, pixka lotura bat isuskitza eta herrian artean. Lotura historiko hori egon dena betianik, baina gaur egun bat dirudi dagoela kriston austura, lotura hori berreskuratzea historikoki orduan egin nahi dugu, proposamena edo horretara biratu nahi dugu da, nola ditzen dugu, baso historiko... Historiko botaniko esan diogu, zere nahi du horrek ordenantzak izatea oso zehatza direz detaile oso polita daukie, ze espezioak landatzen ziren, ze distantziotan, mindegiak edo zelan egiten ziren, non ere bai, non egiten ziren, zelan kudeatu,
baina oso detaile polita dauzka. Beraz, baso historiko botaniko. Horako zerbait, bai. Eta horrekin batera, lehenen egin igual izan dugu lehenengo gauza izan da. Aparte, proposamen nahi da, aparte, joan ginen eskolara, azaldu genien eskolako aurrei 5., 6. eta ez dakitzen mailakoei, 3., 4. eta 5. mailakoei azaldu genien garai horretan bertan zeuden basoak, eta eurak hartu zituzten hasiak eta egin dute lehenengo landaketak edo. Bai, eskolan dagoz, orain eskurrak, eta hori Petrek grabatu zuen, oso ondo gonzan, egia esan. Bai, heldu gara, onaino heldu gara, zuen ikerketa, lana eta zenbait ekimen eginda, eta lehen topaketa ekologistak antolatu dituzue. Konta iguzue pizkat zer egongo den, maiatzean zehar? Bai, pizka bat topaketekin egin genuena da lotura bat, gure proiektuekin, edo herrian dauden beste proiektu deitzen ekologistekin. Bai, elkarlanean dagoen jendea, edo dena delakoa, aprobetxatzea eta proiektu horiek gehi gurea ezagutzera eramatera. Orduan horretarako lehenengo blokea izango zen ostiralean dago bideratuta energi berriztagarrietara. Eta justo Plentzian dago egiten auditoria energetiko bat, eta datu batzuk hor daude mai gainean. Eta pilpilean dagoen gaia dela? Pilpilean edo bintzat herrian lantzen ari da. Orduan bintzat ikusten genuen, guazen ekartzera beste herri batzuetako adibideak, eta hori gai guztiekin. Eta ekarriko dugu EAko udaletzea, gaur egun EAko udala hornitzen da energi berriztagarriekin. Gero Gareseko kasua, eta Gareseko kasua oso polita da, egin dute proiektu bat, Nafarroan, egin dute proiektu bat, garatu nahi dutena da, berreskuratzeko garai batean herria hornitzen zuen zentral elektrikoa. Eta Plentzin bere garaian zegoen zegoen zentral elektriko bat, lehenengo errotak, baina gero zentral elektriko izan zen, hor jaialain ondoan dagoena, el molino. Bai, el molino. Eta gainera historia polita ere bada, bere garaian Plentziko udalak sortu zuen, bere monopolioa bat zeukan, energiaren monopolioa zeukan. Bai, butriko jauntzoa. Eta herriak, udaletxeak eraikizun ezagutu, batzuk ezagutu dugun inkluso martxan ere bai, herritarrak ez beharra ez eukitzea ordaintzen edo arbinara joaten eta ordaintzen. Eta pleito luze baten bitartez baita ere ordako horren bitartez, bibliotekario eta artxiboen esker, euren lanei esker, jakin dugu, zelan urte luzetan, egon zen pleito bat, eta handik eta herriak lortu arte eskubidea euren errotan garia eta artoa ere esaten da, birrindu edo. Hori ostiralean, pizkat luzatzen ari gara eta gainean. Bai, hori bestela. Gero larun batean basogintza eta agroekologia landuko genuke, ekarriko genuen baita hor azaldu ditugun proiektuak ezagutzera emango genituen, etorriko zen Lurgaia, Bihurtuz, eta gero ere kanpotik Atxondoko alkatea, azaltzera Atxondo nola egin duten beste kudaketa berri bat basoen gestioan. Gero ere, gehiago, eta gero ere etorriko zen geologo bat. Hori larun batean, bai. Larun batean azaltzera Gipuzkoan eta Bizkaian lurrak izan duten bilakaera historikoa. Eta hurrengo asteburuan? Ez da hurrengo asteburuan, gero larun batean bertan. Ez esan ditut asteburu hori pasata, esan Demeretziko asteburu hori... Ez, igandean da... Bale. Demeretzi hogei eta hogeita bat. Osa, bariko zapatu du. Larun batean ere, justo dekugu ere Txakinartokekin amaiketako bat, Txakinartok azaltzeko euren proiektua apurtzu bat. Gero landuko genuen herri hortuak, hori ez dugu azaldu horrein arte, baina baita dugu proiektu bat herri hortuak egiteko hor Saratzagan topatu genituen lur ere mutxikiago batean. Eta hor etorriko zen Bizkaiako norbait, azaltzera agroekologiaren kontua eta Urduñako udaletzaren kasua ere azaltzera etorriko ziren. Eta igandean, horrekin bukatuko genuke egingo genuen, Izuzkitzako lur horietara herrimendegia sortzen ari den gaur egun, herrimendegi bat sortzen ari dena, bisitatxo bat.
Oso ondo, bizita interaktiboa. asteburu potolo bat daukagu aurretik, ez dakite, ni ja denbora bukatu zaigu, azken hitzaman nizuen, jendea gonbidatzen, jardunaldi honetara parte hartzen, zergaitik parte hartu behar duen, edo, ez dakit, animatu jendea, zuena da hitza. Batez ere da jendea etortzea, animatzea, ikustera zer dagoen, nik uste proiektu oso interesgarriak etorriko dira, gaur egun hor daudenak, eta nik uste dut mundu oso bat dago hor lantzeko, baina batez ere guk hori nahi du jendeak ezagutzea beste proiektu batzuk, baina ere animatzen diren guk aurrera eraman nahi ditugun proiektu horietan Piskat kontsentzaz hori emoteko. Bai, parte hartzen eta zenbat eta jende gehiago egon proiektu horiek garatzeko hobeto izango da eta herrian ezagutza gehiago. Mila esker hona etortzeagaitik, plazer bat izan da, espero dute asteburu hori ederki joatea, eta hori, mila esker. Zuei esker, Eta zuei, beti bezala, mila esker hor egoteagaitik, hurrengo programan ikusiko dugu elkar, mila esker.